¡Egunon bombón! ¡Uy! ¡Goso, goso, bak bomboyak, bai! ¡Uf! ¡Eta chocolatea! ¡Si usuetariko batzuek! ¡Nozilla bokata! ¡Edo antzeko bat! ¡Azkaltzen duzuela! ¡Beno! ¡Tagero! ¡Esa es tu fruta! ¡Edo ta yogurta! ¡Goso, goso daude! ¡Eta vitaminak, mineralak, karbohidratoak, eta beste osagai garrantzi piloa ematen dizkigute! ¡Horrela! ¡Elikadura orekatuta! ¡Eta energia handia, handia izango dugu! ¡Ta gero! ¡Ba gero! ¡Hemendikara! ¡Saltoka! Jolasten, dantza egiten! Eta hainbat ekintzei aurre egin ahal izango duzue, inolako nekerik gabe. Trato? Beno, gaia aldatzen. Interesgarria izan da belatxingamoko gorria, bai? Jope, zenbat gauza ikasten ari gara Euskal Herriko animaliei buruz. Ba, gaurko protagonista ez da ahuntzaren gauerdiko estula izango. Eskulapioren sugea! Badakizue, nire aitite Julenek sekretu bat esan dit. Lan egin ondoren, jakingo dugu ez dela arriskutsua. Pozoin gabeko sugea da eta. Bueno ba, eta orain, adi-adi lagunok. Denbora eta ametxei buruzko ipuin bat irakurriko dizuet. Iraultza ametxetan izenekoa. Bagoaz ba! Eguna, 24 ordutan banatu zenean, eta orduak 60 minututan, eta minutua 60 segundotan, segundo hauetako bakoitzak izugarrizko importantzia hartu zuen pertsonetzat. Gehiegizko garrantzia. Segundo bakoitza zehatz bete beharra zegoen. Dena zegoen zuhur antolatuta. Den-dena erlojuaren orratzen menpe. Erotu egin ziren orduan gizakiak, eta alde guztietara korrika joaten hasi ziren. Denbora aurreztu beharra zegoen. Ezin zuten segundo bakarra ere alpergi galdu. Aurrak autoan eramaten zituzten gurasoek eskolara. Bazkaltzeko tarteak 23 minutu eta 17 segunduko iraupena zuen. Postrerako arroz esnea bazeukaten. Etxera korrika itzuliz gero, Mitxelena kaletik 3 minutu eta 9 segundo aurrezten zituzten. Eta gero, korrika egiten zuten kirola egitearen ere. Korrika, 30 minutu eta 12 ehunekoetan zehar. Eta segundo bat gehiago ere. Sistemaren eragina, Mallabiena auzoko ametzen fabrikara ere iritsi zen. Nagusiek, bezeroen eskareari erantzun behar zioten, eta topera jarri zituzten makinak. Langileak, errelebotara aritu ziren lanean ordu luzez, atsedenik hartu gabe. Eta hainbeste findu zuten beren produktua,
ezen segundo bakoitzeko 100 amets sartzea lortu baitzuten. Ziztu bizian, zihoan dena. Geroz eta azkarrago. Bazkaltzeko, nahikoa ziren 16 minutu eskaz, eta arroz esnerik ezartu. Mitxelena kaletik baino azkarrago zen, ukerdi kalean metroa hartuta, eta korrika 29 minutu eta 44 segundu. Eta gero, lo. Eta lotan, 100.000 amets. Denak ziztuan. Denak arrapaladan. Denak bata bestearen atxetik amilduta. Eta orduan, gertatu zen. Orduan, altza zen iraultza. Itziar Larrañagak, ametzen fabrikako bigarren korridoreko 7. Makinako operariak bere makina trabatu zuen. Ez gara korrika biziko! Eta kaosa, ondamena, dena gelditu zen bat batean. Ordutik, sarri gertatzen zaigu. Ametzetan, korrika egin nahi eta oinak lurrera iltzatuta bagenitu bezala sentitzea. Bizi gaituen gehiegizko abiadura honen oroigarri. Fibrosidunek lezarna sartu.